dirua. Bai, eskerrik asko, oso ondo. Eta, pasasun gaua, joan zen beste herri horta, bilatu zen, denbora asko. 2 urte pasazituen laneana. Eta 2 urte pasazituenean, esan zion, etxira gurtu monitzake guztora, joan zaitez. Eta, sari bezala, emango dizut, asto bat. Ez. Zuri emango dizut, asto bat emango dizut. Baina asto bat, ez da asko, 2 urte pasaditu lanean. Baina asto hau ez da bestea bezalako. Torri, karriko dugu, izara handi bat. Izara txuri. Asto maravilloso eta magikoa dena. Da, eraman zuen astoa. Baina berriz bidea oso luzea nola zen, gelitu zen ostatuan. Eta ostalaria oso gaiztua eta maltzurra zen, eta ikusizun, honek zerbait badauka. Eta gitze pasadan, berriz ere jarraitu zuen familian, regalo bat egingo dizut. Eta regalatuko dizut, mai bat, hauxe, bezalako mai bat regalatu zion. Eta, esan zuen, maia oso polita da, baina ez dakit, zertako balio du. Eira, eta nagusiak ekarri zuen, zamau bat jarri zuen, gainean, eta esan zion. Ipini! Eta mai guztia dana gauzez beteta ipini. Ipini zuen janariz beteta dena. Zer zerki, zer da. Oso urruti zegoen etxea, eta ostatuan gelditu behar izan zuen. Eta ostatuan, gelditu zanean, ostalaria, maltzurra, gazte xamarra zen, eta esan zuen, honek ebadu. Hirugarren mutikonek, hartu zuen astoa, jarri zion gainean maia, hartu zuen makila eta txistua joaz joan zen etxera. Etxean, hana izarrari eman zion, behira, hemen dago zure astoa. Hartu zuten izara bat, eta esan zioten azpari, egin! Eta azpari egin zuen, eta txampon pila bat, dana gurrezkoa bota zutan. Eta esan zion bigarren ganaiari, hori, hemen dago zure maia. Mantzion maia, eta esan zion, jarri, zamaua, eta esan zion, ipini! Eta dana mai guztia beteta dana janariz. Eta hirugarren mutilea esan zuen, bera, nik hemen daukat nire makila magikoa, eta oso ondo konponduko behatxean, elkarrekin. Hori da, historia hori izan, eta mutilea berriz esatezun, ez berriz ez, aztua dena, badak izue, umeak txikia direnean beti nahi izaten dute ikui bera kontatzea eta berriz kontatzea. Eta, miska bat handia batzen dian abenturak, ez da? Eta orduan, horrela zen jarretzen gero. Eta, denbora pasazan, urtea pasaziren, urteak ez dakit, baina hilabetea bintzapai, eta nik kontatzen dien ikui hori, eta lako batean esan duen hori, nahi astu ditez eskin, eta bazpa ere, astu baino lehen apuntatuko ditut, eta behaiekin batera, zena alabakin batera, abentura horiek idatzi dituen laburpen batean. Laburpen horretan, atera ziren, hor gertatzen gana da, geho, neskari ditzen nion neska panposa. Ondan, neska panposa zen, nire alaba, ikuia kontatzen izkionean, eta mutinari ditzen nion mutiko ausarta. Eta mutiko ausarta zen gure. Bigarren zatia, badago, neska normalen basoan. Eta badakit, beste zati bat bazegoela, nunbaiten gordeta egongo da, horren jarraipena zena, baina ez deta aurkitu. Noiz honez aurkitzen baldin bade, papeloia aurkitzen baldin baditut, bai bat idatzeko dek hirugarrena. Historia horrek jarraitu egiten dudako. Nire papel zaharren artean, bai balanengo da, behiratu beharko dut, kartako ginez pixka bat, baina esan dizuet. Hasierako hori, kontatu dizuet, orain galdera egin hasiko gara. Aurrena egin, oso ondo. Baina gehiago egin behar dituzu. Ez dira nahikoa, beste egin beste lau bat edo horrela. Eta horrela zehaz. Kontak izun dago ere, Beira. Bueno, txiliku da leku bateko izena. Zarautzen, zagitik hemen, esate baterako, Sestaon badago leku bat, Kueto izena duena, ez da? Zarautzen badago leku bat, txiliku izena duena.
Eta Txiliku izena duen leku hortan, orain dela asko, 200 edo 500 urte, bazegoen itxasontziak egiteko hola. Horietako leku batea, eta leku horretan, han bizizelako deitu zioten Martin Txiliku. Gure familia osoa, zarotzen jende asko dago Txiliku izen daguna. Batzuk familiakoa dira, eta beste batzuk beste familia batukoa. Gutxu gora kontatu dizuet, nola, zozoa eta biok. Zozoa eta biok. Bueno, zozoa, bakizu zer den zozoa, zautzen duzu, zola moko gorria daukan eratzi beltz hori. Hemen, parketan da segurazko ikusiko duzu, ikusi hemen? Santurtzi. Parketan da, askotan, herri barruan ere egoten dira. Bueno, bazegoen bat, zarautzen bazegoen bat, eta hoen udaberrian gainera oso ongi kantatzen dute. Askotan gustatzen zaioela zuhaitz baten puntara ino, eta kantatzen egotea. Bai, arratzaldean, eguzkia sartu behar denean, eta bar goizean, eguzkia peratzen denean. Bueno, orduan, bazegoen olako zozo bat, eta nik eskolara joatekoan, ikusten dut, bidean ikusten dut, omentzuten dut, nobito esan da. Ezena du, til, euren espiege. Til, euren espiege. Bueno, hori da, Alemaniako edo Flandriako, halako tipo baten historia. Baina hori egin nuen beste liburu batetik moldatu. Zubai, venga. Venga, pa. Zer da liburu eratzen? Norentzak direzko eziki liburuak? Boa, pasatu nahi. Bueno, batzuk dira oso txikientzat. Horre, esate baterako, balaude 6-7 urteko aurrenengo irakurgaiak, ez dakit. Han eta hemen, eta kalean, eta dutxean, edo kotxean, edo komunean. Ez dakit, ez? Ideiak askotan etortzen dira. Ohitura badaukanik, eta zuei ere esango diztet, ohitura dela. Entzun hori entzun, Ideiak etortzen direnean apuntatu. Hemen apuntatuta dauzkanik ideia pila bat. Hor daude. Gio ez dakit zer gertatuko da. Igual ez ditu sekula erabiliko. Baina hemen daude, arrumako. Hemen esate bateko badaukat ideia bat, zientzia fikzioan historia bat egiteko. Hor dauka jarreta, ze abiaduran ibili behar duen zerak, gurpil batek, badak izuen duen izatean astrontzi horiek, eta La guerra de las galaxias, eta hor dago idea, ez dakit goizon ez iritsiko da, igual bai, igual ez. Bueno, beste idea badago, Inglaterrako pub batean gertatutako historia baten kontua. Igual ez da behin ere izango ipuin bat, baina hemen daude ideia. Hori. Hor daude, gero askotan ipuin bat egiteko denbora asko pasatzen dira. Ez aterako gainean badaukator esku artean ipuin bat, igual 10 ez dakit, baina 7 urte pasa ditu hortzeko erranda zartuta. Halako batean, esan dut, bera, erabiliko dut, handapan idea hori erabiliko dut ipuin bat egiteko. Erabiliko dut. Bueno, zuen pentsa, izan litekela eta gero handi bukatu bitartean 3 aldiz aldatu izenburua. Beste batzutan berriz jarri izenburua eta beti bukaera arte huesi izango da, ezta? Esate baterako. Hor badago liburu bat izena duna. Batzutan izaten da ipuia hasi baino lehenagotik. Izenburua jarri, ipuia hortik dator. Beste batzutan justu alderantziz izaten da. Ipuia bukatu eta oraindik jarrera dago izenburua. Edo badago izenburua, baina gero borratu eta beste bat jarri edo ezabatu eta beste bat jartzen da. Izenburuarena aldakorra izan.